Nafarroko Gobernuko Osasun Sailak iragarri duenez pasaden urriaren 21 hartutako eta gerora aldatutako COVID-aren aurkako prebentzio neurriak malgutuko dira orain. Horrela, ostegunetik gaurtik aintzinera ostalaritzako terrazak zabalduko dira eta kulturaren arloko edukiera eta irekiera ordutegiak zabalduko dira. Baita aurparkeak eta aire zabaleko kirol eremuak ere. Zehazki 50 artean ditu da edukiera liburutegi, museo, monumentu eta erakusketa aretoetan eta 40 arte zinematan, antzokietan, auditorietan, karpa zirkuetan eta antzekoetan, bai eta aire zabaleko esparruetan ere. Azken kasu horietan zabaltzeko gehieneko ordutegia 10 arte luzatuko da. Bestetik, Osasun Sailak baieztatu du tabernatoko, jatetxetako eta jatetxetako terrazak edukierenen 100% zabalduko direla, beti ere 2 metroko tartea bermatzen bada maien artean, eta metro terdiko bezeroen artean, eta horiek itxita egongo direla barnealdean konsumitzeko. Era berean, berretsi egiten da adinakoentzako eta desgaituentzako zerbitzuen zentro sanitarioetatik bisitak eta irteerak egiteko baimena. Gizarte eskubideen sailburuak foru agindu bidez ezartzen dituen kasuetan eta baldintzetan. Neurriak gaurtik azaroak 26an sartu da indarrean eta abenduaren 16 arte egongo dira indarrean. Santos Indurain Osasun sailburuak gobernu bilararen ondotik iragarri duenez. Adierazi du datuek beheranzko joera sendotu dute, bai inzidentziari dagokionez, bai ospitaleko okupazioari dagokionez, baina altuak dira. Gainera, arnas birusen edapenerako baldintza meteorologikoa egokienak betetzen diren urteko garai batean sartzen gara esan du. Eta barruko espazioak gehiago erabil daitezke kutsatze indize handiagoarekin. Indurainen esanetan 3. astea da kutsatze kopurua jaisten ari dela. 100.000 biztanleko 1000 kasutik gorako balioak izan genituen eta orain estatuko batez bestekoaren azpiti gaude. 100.000 biztanleko 361 kasurekin aste betean 126 jaitsi ondotik adierazi du. Egunean 100 eta 200 kasu artean gaude. Aldiz, ospitaletako okupazioa beheranzkoa dela esan du 209 persona, aintzineko egunean 221 izan ziren eta zainketa intensiboko unitatean 39 persona zeuden, beraz, tensionatuta jarraitzen du sailburuak adierazi duenez oro har ohiko jarduerari lehenbailen berrekitea da asmoa. Denboraldi honetan zertxo bai mindu baita, baina lehen olatuan baino gutxigo. Indurainen esanetan osasun irizpideen arabera eta elkarrizketa prozesu batean hainbat eszenatoki malgutzeko urratsak eman behar direla pentsatu dugu pixkanaka eta pixkanaka.